Moodleek aukera anitza ematen digu lana sortzeko ikasleentzat. Orain ikusiko dugu, bada, simpleena edo gehien bidaltzen duguna, eta dira galdetegiak. Ni banago hemen gai batean, sartuta, gela batean, eta beti bezala egingo dut, ziurtatu aktibaturi dagoela edizioa, eta gehitu jarduera edo baliabidea. Betikoa hemen banago nabarmendutakoetan, eta baditu ja batzuk sartuta. Eta horien artean badago galdetegia. Gero badago baita ere H5P ikusiko dugu aurrerago, eta beste ariketa mota batzuk ere egiteko oso baliogarria. Baina orain egingo dugu galdetegi bat, berak ikartzen duen galdetegia, eta lehenengo gauza izango da editatzea eta izena jartzea eta barrekoa. Jarriko dugu galdetegia, nahi badugu deskribapen bat, nahi badugu, eta gero bestea, normalean eskuragarritasuna eta horrelakoa, normalean ez dugu aldatuko, edo zeo zer nahi badugu aldatu, hemen begiratu, hori bai, behar ikusten aukerak, hemen bai dago, horri berria, hemen navigazioan, horri berria galdera bakoitzearekin egin horri bat, edo jarri aldugu, 3 galdera, 4 galdera, 5 galdera, horri bakoitzean. Jarriko dugu adibidez, 2 galdera, horri bakoitzea, ikusteko gero nola gelditzen den. Beste hau txiko dugu dagoen moduan, eta gorde eta itzuli ikastarora. Editatuko dugu galdetegia, horretarako zakatuko dugu gainean, eta hemen hasiko gara editatzen galderak. Ez da galderarik oraindik, editatu galdetegia. Eta hemen, joango gara orain, aukeratzen galderak. Hemen jartzen du nahaztu, sakatu nahi baduzuen nahazteko galdera guztiak, eta hasiko gara galderak gehitzen. Galdera berria, galdera bankuti, bankuan baldin baditugu galderak hartu ditugu, eta usasko galdera, baita ere bankutik hartuko ditu. Galdera berria, eta eskerrean badaukagu galdera nahiko, erabiltzeko. Hasiko gara egiten simpleenak edo gehien erabiltzen ditugunak. Eta lehenengoa izango da aukera anizko txak, askota erabiltzen duguna. Hemen badago azalpen bat, zer edo nolakoa den, eta egingo dugu gehitu. Jarriko dugu galderaren izena, aukeratu adibidez, eta hemen galderaren testua. Adibidez, 2 gehi 2 zenbat dira, hor jarriko dugu galdera, 2 gehi 2, beste hau txiko dugu dagoen moduan, galderaren feedbacka, hori ondo egin duen ala ez, eta nahi baduzue, oso ondo, eta erantzun bakarra, hemen, aukeratu aldugu, erantzun bakarra izango duen, bat baino gehiago onartuko dugun, normalean egiten badugu erantzun bakarra, hori, erantzun bakarra. Zenbakitu aukerak, nola nahi dugun zenbakitu, zenbakiz edo letraz, hemen nahaztu aukerak, importantea, esateratzeko beti orden berdinean, eta jazta, hemen baditugu erantzunak, aukerak, joango gara jartzen, 4, eta hemen feedback jarri dugu baita ere, ondo, hemen jarriko dugu 5, eta orduan bada txarto, eta hemen 6, eta hemen 7, 4 aukera utziko ditugu bakarri, badago gehiago, eta gehitu aldugu gehiago, gehitu 3 zuriune, baina 4rekin nahikoa da, orduan baditugu galderak eginda, eta zein dagoen ondo. Hemen badaukagu kalifikazioa, hau da ondo dagoena, 4, kalifikazioa 100%, eta besteetan kalifikazioa bat ere ez, txarto daudelako. Momentu batean kalifikazioa baita ere bitu, aukeratu aldugu 100%, eta orduan, segun zein den erantzuna, guztiz ondo, ala ez guztiz ondo, baina bai onartu puntazioaren bat. Badaukagu eginda, eta feedbacka kombinatua
hemen jarri aldugu baita ere, edo zer erantzun zuzeneketarako, oso erantzuna zuzena da, badago ja hor jarrita, bada ez dugu erabiliko. Edo zer erantzun erdi zuzenerako, zuzenetarako, zure erantzuna zuzena da neurri batean, edo zure erantzuna ez da zuzena. Baina, eta sarrera anizkoitzak, hemen jarri aldugu, sarrera gehiago egiten badute, eman aldiogu, zenbat puntu kendu, txarto dagoenean, gero eman aldizkiogu pistak, hori frogatuko dugu beste momentu batean, bale? Normalean oso gutxi erabiliko dugu. Venga, gorde aldaketak. Eta badaukagu gure lehenengo galdera eginda, bale? Aukeratzekoa. Venga, jarriko dugu beste galdera bat, egingo dugu gehitu, eta galdera berria. Venga, eta kaso honetan, joango gara ez hemen agertzen den ordenean, bale? Baizik eta, normalean gehien erabiltzen ditugunak, eta gero, beste batzuk edo. Egia gezurra, baita ere, bale? Asko erabiltzen dugu, egia gezurra, bale? Gehitu, eta hemen, simpleagoa izango da, bale? Berriro, egia, ala gezurra, bale? Galderaren testua. Bi, lau dira, bale? Hori da galdera, eta orduan hemen jarriko dugu erantzun zuzena. Bi gehi bi lau dira, bai ez da, egia da. Orduan hemen jarriko dugu erantzun zuzena dela egia, bale? Eta hemen badaukagu egiarako erantzun feedbacka, ondo, eta gezurrarako, txarto. Vale? Eta besterik ez berriro sarrera, hemen, ez da, agertzen, zaiakera anizkoitzak, eta honekin nahiko, eginda galdera, bale? Venga, bale, gorde aldaketak. Venga, eta egingo dugu beste bat, baita ere, batzutan erabiltzen duguna. Berriro gehitu, galdera berria, eta kaso honetan erabiliko dugu aukeratu falta diren hitzak, bale? Venga, hemen beti bezala badaukazue azalpena eta egingo dugu gehitu, bale? Venga, falta edo, bale? Edo bete, venga. Venga, ez da markatu, bete. Venga, eta hemen, galderaren testuan, jarri behar dugu, sarri ditugun utxuneak, bale? Kortxeteekin aislatuta, bale? Orduan, jarri aldugu adibidez, nire ama, etxean, venga, hemen jarri behar dugu dago kortxeteen artean, eta, venga, gero ikusiko dugu nola, eta nire lagunak, kalean, venga, eta behin jarriko dugu daude, bale? Bitu, nik batzuetan komentatzen dizuetana. Erabiltzen ari naiz teklatu inalambriko bat, eta hor ez dira gertzen kortxeteak. Orduan, normalean, ikusi aldut nola atera alt kodigo azti erabiliz. Baina, venga, erabiliko dut beste trukotxo bat ikusteko, batzuetan bizitza bilatu behar dugula, bale? Venga, galderaren feedbacka, berdin, ondo txartola ez dakiz zer, venga. Eta hemen, aukeren artean, venga, lehenengo aukera da, erantzuna dago, ez da, nire ama etxean dago, eta bigarren aukeran daude. Vale? Hemen, noski, jarri aldugu nahi dugun testua, luzea edo, eta beti, hori tartekatzen. Kortxeteen artean, eta zenbakiarekin zein den erantzuna. Bitu, hemen dago trukoa, nik orain hemen kopiatu albaduta, eta bai kopiatu aldut, kopiatu, venga, joango naiz hona gora, eta jarriko dut hor, bale? Pegar, badaukat, lehenengoa eginda, nire ama etxean eta kortxeteen artean bat zenbakia. Venga, hemen jarriko dut berriro itxatxi, eta horrein bi zenbakia. Venga, bi zenbakiakoek dira dagozkienak noski hemen jartzen dudanari. Orduan, hemengoa bat aukera dago, bi aukera daude, dira hauekin erlazonatzen direnak.
nire ama etxean dago eta nire lagunak kalean daude. Bueno, baita ere, badago egin da. Gehitu alditugu nahi ditugunak, testo luzea egin utxune batzuekin, eta berriro, gorde aldaketak. Eta badago egin da. 3 galdera ditugu, behitu hemen agertu da, bigarren horrian ja, 2 horri batean, eta gero 3. ja beste horri batean, eta bagoaz da osatzen galdetegia. Ikusi nahi badugu, galdera bakoitza nola ikusten den, sakatu aldugu hemen lupan, eta hor ikusiko dugu nola ikusten den galdera bakoitza. Bigarrenean ikusiko dugu, hor, aukeratu, egia gezurra, eta azkenengoan, aukeratu nire ama etxean dago eta nire lagunak kalean daude. Begira, ikusi ditugu 3 mota, 3 galdera mota, joango gara ikusten gehiago urrengo bideoetan.